Guazen! Non dago nire musika! Musika nahi dut! Quit that. Please, yes, quit it. Musika nahi dut, lagunak! Asko gustatzen zait. Asko gustatzen zait. Siberrutz. Ez dut sentitzen. Asko gustatzen zait siberrutz. Please help me, lagunak. How would you describe me? Eskerik asko. Nola deskribatuko nindukezu? Nola deskribatuko nindukezu? Barkatu, galdera bat dut. How would you describe me? You describe me. Nola, kaixo! Non gaude. Oria, invite another creator to co-host for more attractive live content. Oh, I'm not attractive enough? Guazen, nor dago nirekin. Kaixo Joane edo Joane. Nola esaten dugu zure izena. Kaixo Maiu, zer modu zaude. Eta nola esaten da, me di cuenta, euskeraz. Nola esaten da, me di cuenta euskeraz. Konturatu nintzen. Ongi etorri, lagunak, nire klasera. Hau da, kaixo Scotten euskera klasea. 3 ordutan dago. Kaixo Xavier, kaixo Anes, kaixo Parra, kaixo lagunak, zer modu zaudete. Bai, kaixo Naia, kaixo Viceber, kaixo Aimar, kaixo Lere, zer modu zaudete. Nolakoa zaudete. No, zer modu zaudete. Zer modu zaudete. Bueno, konturatu nintzen gaur klasean, euskaltegien, kaixo! Eskerik asko, likesen zat, bihotzen zat. Eskerik asko, Eta ongi etorri nire klasera. Kaixo Dani, kaixo Naia, zer moduz? Ondo, oso ongi, eskerik asko gelditzegatik. Hori da. Bai, sei español. Sé hablar español, noski, oso ondo hitz egiten duzu. Eskerik asko KNH. Gaur, goizean, nire euskaltegiko bigarren urteko lehen eguna. Eta gaur da. Eta pixka bat urubia izan naiz. Egon naiz. Bueno, egon naiz. Eta bai. Ahora kontatuko dut pixka bat nire klasea, nire euskaltegien buruz. Eta bai, baina lehenengo, jarraitu nazazue nire euskera ikasten laguntzen jarraitzeko, mesedez. Mesedez lagunak. Jarraitu nazazue nire euskera ikasten laguntzen jarraitzeko, mesedez. Orain, oso jatorra zara Naia. Oso jatorra zara. Eta bai, baina konturatu nintzen klasean zaila da niri deskribatuko. Deskribatea. Pixka bat zaila da niretzat. Horrela, lan asko dut. Horregatik, ni geldutu nahi dut zuen. Nola deskribatuko nindukezu. Galdera da. Me di cuenta. Kaixo, eta partekatu nire live mesedez lagunak.
partekatu nire live, hau da, Kaixo Scott klasea, eta nire klasean euskeraz hitz egiten dugu elkarrekin. Estatu Batuetakoa naiz, Mexiko berrikoa naiz, zuzenean, eta ez dakit badakizu non dagoen. Mexiko berria hego-mendebaldean Estatu Batuetan. Estatua da. Eta ni duela urte bat Donostiarra etorri nintzen euskara ikastea. Eta oraintxe Donostian bizi naiz nire familiarekin eta euskaltegian nago. Kaixo Joseba, zer moduz? Kaixo Mikel, kaixo denak. Eta partekatu nire live mesedez zure lagunekin. Mesedez. Eta zergatik euskara ikasten. Horregatik duela 20 urte, Gadizen bizi nintzen, Andaluzien bizi nintzen. Eta lagun bat izan dit, eskerik asko Joseba, oso jatorra zara, eskerik asko bratentzat. Oso jatorra zara. Atini zagardua mesedez, eman rosak, eman zagardoak. Zagarrak, bueno, zagardoa ere, bai, zergatik ez. Kaixo Odei, eskerik asko jarraitzeagatik. Jarraitu nazazue euskara ikasten laguntzen jarraitzeko, Odei bezala. Odei oso jatorra da, Martina bezala. Eskerrik asko Martina, zu nire laguna zara. Eskerrik asko Aritz, beti Aritz oso jatorra zara, Aritz dakizu deja. Otazua, eskerrik asko nire jatortzeagatik. Eskerrik asko. Hau da Kaixo Scotten klasea. Mikel, oso jatorra zara, Jarraitu nazazue nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko. Asko laguntzen dit. Hau da Kaixo Scotten euskara klasea. Zergatik, egunero euskaraz hitz egiten dut zuenekin hemen TikToken, zuzenean. Eta nire ustez oso util da, oso manera bat oso util da euskara ikastea. Kaixo izan Jujuli, zer modu zaude, eskerik asko nire jatortzeagatik. Kaixo Otazua Zazpi, zer modu zaude. Eta Selene, objeto, mesedez bitaldu arroza bat. Mesedez, bitaldu arroza bat. Selene, eskerik asko, zu irakaslea zara. Mesedez, bitaldu arroza bat. Zergatik ez. Bitaldu arroza bat. Soy de Barcelona y me gustaría aprender el idioma. Ongi etorri Iker. Iker programmer laurogeita sei. Ongi etorri nire klasera. Nire klasean euskeraz hitz egiten dugu, zergatik. Horregatik euskeraz bizi nahi dugu. Eta hementxe nire klasean euskeraz hitz egiten dugu. Eta duela urte bat, nire historia. Duela 20 urte, hace 20 años, eskerik asko Iker, nire jatortzeagatik. Zergatik hasi zara euskara ikasten. Oraintxe explikatzen ari naiz. Duela 20 urte, Cadizen Andaluzien bizi nintzen, eta nire legun esan dit, badakizu zure abizena euskalduna jatorrikoa da. Eta geroztik, nola esaten da. Zerbaitek bihotza ukitu zidan, eze momentuan. Zerbaitek bihotza ukitu zidan, eta geroztik nire helburua da euskeraz ikastea. Eta oraintxe duela urte bat, Donostiarra etorri nintzen euskara ikastea. Eta begira. Bederatzi iabete daramatzat euskaltegian, eta begira. Akats asko egiten ditut. Kontuz, lasai, nirekin, pazientzia nirekin. Akats asko egiten ditut. No, akats asko egin ditut.
baina egunero hobetzen ari naiz. Me cuesta mucho, bai. Jatorikoa, zer da jatorikoa? Ez dut ulertu. Eta bai, hau da nire historia. Eta oraintxe, hau da nire klasea TikToken. Eta berria bat dut, ostiralan irratian egon naiz. Irrati Euskadien egon naiz. Elkarritza, nola esaten da, entrevista, barkatu. Nola esaten da, entrevista hori da. Elkarrizketa bat egingo dugu irrati Euskadian. Normal que le cueste, si es estadounidense mucho que está tan avanzado. Eskerrik asko, Joseba. Oso jatorra zara hori esateagatik, badakizu, jarraitu nazazue nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko, zu nire irakaslea egongo zara. Elkarrizketa, eskerrik asko Martina. Eta nire klasean, noski, eskerrik asko Ainara, de Pablo Guti. Oso jatorra zara nire jarraitzeagatik. Baina nire klasean euskaraz hitz egiten dugu eta jolasten ari dugu. Batzuetan jolasten dugu. Oso ongi egiten duzu hain denbora gutxi ere emateko. Horrek esan nahi du hainitz erabiltzen duzula. Eskerrik asko Mikel, oso jatorra zara hori esateagatik. Jarraitu nazazue mesedez. Ondo pasa, agur, txau Zelen, eskerrik asko etortzeagatik. Ondo pasa, gutxi gazta, euskara zaila da, baina horrelakoa da bizitza. Zertan egiten duzu lan? Lan asko dut, ni musikaria naiz. Eta hemen Donostian nire musika, nire abestiak grabatzen ari naiz Elkar Estudioan. Hau da nire kontua Spotifyen, ni musikari naiz. Azten ari naiz. Ez dut ikusten nire zenbakia entzulero. Ez da garrantzitsua. Pixkanaka, euskararekin eta abestiarekin azten ari naiz. Baina pixkana biak azten ari naiz. Baina jarraitu nazazue nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko eta abestian ere bai. Eskerrik asko odeazteazu nire jatortzeagatik, ongi etorri nire klasera. Arritz, eskerrik asko, oso jatorra zara. Akerrak, adarrak, okerrak ditu. Akerrak, adarrak, okerrak ditu. Oso polita da, baina ez dut ulertu. Ez dut ulertzen. Ez da garrantzitsua da. Nire denbora hartzen ari naiz. Mark, kaixo! Arratsaldeon, guardion. Zer moduz, Mark? Zer moduz zaude? Zergatik ikasi nahi duzu euskaraz hitz egitea? Duela 20 urte nire lagun Kadizen bizi nintzen, eta nire abizena Zuniga euskaldun jatorrikoa zela ikasi nuen. Eta momentu honetan zerbaitek bihotza ukitu zidan. Eta geroztik nire helburua da euskara ikastea. Eta ziur, 100%. Eta duela urte bat, Donostiarra etorri nintzen euskara ikastera. Eta begira oraintxe, 9 hilabete daramatzat euskaltegian. Eta bai, pixkanaka nire denbora hartzen ari naiz euskararekin. Zuenekin euskara bizi nahi dut. Noski. Nire, nola esaten da, mis antepasados, nire nire antepasadoak, ez dut gogoratzen. Gora Euskardi askatuta! And why did your ancestors move to the States? Mark, duela asko, kolonekin.
duela asko, ez dakit. Ni jakin nahi dut. Baina zaila da, duela denbora asko estatu bat, bueno, Amerikara joan ziren. Gora eta militarra. Bueno, arbasoak, hori da iratxe, eskerik asko. Duela denbora asko, nire arbasoak Amerikara joan ziren. Eta oraintxe, ni vuelta naiz. Yo he vuelto. Iarra, eskerik asko aritz. ¿Cómo se dice yo he vuelto? Aditza honetan. No esaten da volver. Bueltan nagon ez. Jolastera. Venga, araitza! Horraitz. Ia dut. 3 erdian azten ari naiz. Azten ari gara jolastekin. Baina idea ona da. Jo he vuelto, ni bueltatu naiz. Bai, bueltatu? Itzuli. Bueltatu itzulian? Ni bueltatu naiz. Itzuli naiz? Itzuli aditza zuzenean. Volver. Begira. Volver. Begira. Editza. Itzuli. Hori da. Eta urte bat, Donostiara, Euskal Herrira itzuli nintzen. Talde ona da, Siberutz. Oso onak dira. Urte bete. Eskerik asko, urte bete. Hobeto, ez da? Politiago ez da? Urte bete, Euskal Herrira itzuli nintzen. Hobeto? Bueltatu informala da. Guk esan egiten dugu, baina idazterakoan itzuli jartzen dugu. Eskerik asko Libe. Libe, zu irakaslea zara. Jatorri nazazuen nire euskara ikasten laguntzen, mesedez, Futbol ediz, kaixo! Zer moduz? Zer moduz nire lagun? Asko posten naizu ikusteaz. Asko posten naizu ikusteaz. Eta lagunak jarraitu nazazuen nire euskara laguntzen jarraitzeko. Eskerik asko ode, rosantzat. Give me roses. Give me roses. Give me roses. Give me a rose. Give me a rose, please. Nola esaten da. Emadazu arroza bat. Emadazu arroza bat. Emadazu arroza bat. Give me a rose, please. Hori da. Ikusi nire perfila famosoa naiz. Abai? Zu famosoa zara, futboleritz? Ez, ja. Kaixo, zer, ez dau? Emadazu arroza bat? Irakaslea zara, bai. Zu irakaslea zara. Baina bai, eta noiz ikasi nuen nire abizena euskaldun jatorrikoa zela, zerbaitek bihotzei ukitu zidan. Eta orain, urte bat, bederatzi hilabete, baina urte bat osoan daramatzat euskaltegien eta euskara ikasten. Eta bai, eskerik asko Markel Guti nire jatortzeagatik. Ni jatortzeagatik. Partekatu nire live mesedez lagunak, barkatu. Joseba, zu oso cool, Sara. Ogeita bat arrozak sentitzen naiz, baina Joseba, abesti bat zuetzat.
Seba, baditut, no la exacta. Si quieres, puedes elegir la próxima canción, ¿ah? Puedes elegir la próxima canción. ¿Cómo se dice? No la exacta. No, es de aquí. ¡Opa! Amairu! Zer moduz? Nahi baduzu. Hori da maiti. Nahi baduzu horrengo abestia aukeratu dezakezu. Zaila da. Euskara oso hizkuntza zaila da. Baina badakizu? Horrelakoa da bizitza. Bizitza laburra da. Baina animo, egin gogor. Eskerrik asko maiti. Nahi baduzu si quieres. Nahi baduzu urrengo abestia noski. Aukeratu, elegir, dezakezu. Nori nort, soy inútil. Dezakezu. Dezakezu. Baina pixkanaka, ez da ezer. Nire denbora hartzen ari naiz euskararekin. Zergatik, bizitza txikia da eta. Pausoz pauso. Maiti esan du. Eskerrik asko maiti. Errazoia daukazu. If you want, you can pick the next song. Bye. Ni emaduzu amar arroxa edo zagarrak urrengo abestia aukeratu dezakezu. Ados, zaudete? Eskerrik asko Mark. Oso jatorra, beti nire klasea, Mark partekatzen ari da. Eta oso jatorra zara. Eskerrik asko. Eredugarria zara. Ni? Ala zu. Scott, abesti bat abestu. Bye. But no one joins. Mark, lasai Mark. Ez da ezer. Partekatzeagatik garrantzitsua da. Baina eskerrik asko, eta zure inglesa oso ona da ere bai. Eskerrik asko maiti. Zelan euskaltegia gaur. Eskerrik asko galdetzien gatik, Mikel. Hori da. Zu ingles oso ona da. Oso ondo hitz egiten zu euskaraz. Bueno, gaur euskaltegian, barkatu, ordu lauetan joan behar dut. Eta alarma bat egin nahi dut. Eta sino jodido nago. Guazen, hori da. Atzo ez dut gogoratzen nire alarma eta jodido egon naiz. Dena ulertzen da lasai. Eskerrik asko maiti. Bueno, gaur, eskerrik asko Ibon. Nire jarraitzeagatik. Niri jarraitzeagatik, ala ni jarraitzeagatik. Eskerrik asko Rasti. Ongi etorri nire klaser. Eskerrik asko Mikel. Eskerrik asko Aimar. Zoragarriak zarete. Zer moduz? Ni primeran nago. Eskerrik asko, benetan. Gaur goizean,
Euskaltegiako bigarren urteko lehen eguna izan da. Eta oso ondo pasatu dut. Benetan, esan beharko, benetan. Nire irakaslea oso jatorra zara. Ayal, no, nola esaten da, Ayal, no. Está como relajado, no. ¿Cómo se dice el adjetivo? Alaia da, eskerrik asko Maiti. Nire irakaslea alaia da, oso jatorra da, eta pazientea da. Nirekin eta nire lagunekin. Gu 8 lagun gara klasean, eta nire ustez gelak euskaltegi berrian politiagoak dira nire euskaltera nire joan den astean euskaltegi baino. No sé si habéis entendido eso. Baina lekua oso asko politiagoa da. Lekua oraintxe. Aspaldiko ane domingo, zer moduz? Lasai da oraintxe, bai? Lasaia da, venga, lasai da orduan. Bai, lasaia da. Lasaia da, laia da eta lasaia da. Entzun duzu lao teilatu abestia? Ez dakit. Aurreko asteko euskaltegiko gelak itxusiak altziren ze esatek. Aurreko asteko euskaltegiko gelak itxusiak altziren. Agian. Gargozka, Mark, bihar arte, ostegunean, nola esaten da, tenemos a un invitado klasean. Ostegunean. Eta ostiralean irratian egongo naiz. Irrati euskadian egongo naiz. Ostiralean. Eta posten naiz. Eta nire laiban. Ostegunean gonbitatu bat izango dugu. Irrati Euskadi. Enlace bat jarraituko dut. Bihar edo nire TikTok kontuan ere bai. Ziur. Baina ondo pasa, Mark. Ondo ebili eta bihar arte mesedez. Bihar arte. Eskerrik asko etortzeagatik beti bezala. Kaixo Rinkonez, eskerrik asko nire jatortzeagatik. Partekatu nire live mesedez lagunak eta jarraitu nazazue nire euskara ikasten laguntzeko. Kaixo bizatik. Oso polita da. Oraintxe zer moduz eguralde ona dago Ibizan, oraintxe, Rinkonez. Eta bai, zer gehiago. Zer esan dit. Zer esan egiten naiz. Ez dut ulertu, baina ez dut gogoratzen. Baina eskerrik asko Maiti arrozentzat oso jatorra zara, Oso jatorra zara. Bueno, Maiti, nahi baduzu, hurrengo abestia aukeratu dezakezu. Benetan. Eta, oraintxe, eta gero, non dago. Eta gero, abesti bat joko dut eta asmatzen lehenak irabaziko du. Baina, bai, 25 gradu eta denbora oso ona. Ze sorte. Ez dakit, azken aldien ez ditu euskarazko abestiak entzuten. Lasai, jolasten ari gara. Estatu Batuetako zepartekoa zara. Mexiko berrikoa naiz. Ego mendebaldean.
Badakizu non dago, Ibon? Bueno, non dago Arraitz. Zergatik badakizu. Kaixo, arratsaldeon Asier, zer moduz nire lagun? Zer moduz zaude? Hau para, zelantza de deka, zer moduz zaude? Arratsaldeon. Bueno, jolasten ari gara, pixka bat? Non dago nire zuzendean, nire playlist euskeraz. Nire euskerako playlist. Non dago. Non dago. Hemen dago. Hemen dago. Euskal. Hemen dago. Eskerik asko, más B. Zenda zure izena benetan. Malicia Simons Ber. Eskerrik asko nire jatortzeagatik. Joan egin behar naiz, urrengora arte. Noski, tanimo, eskerrik asko maiti. Benetan. Oso jatorra zara. Ongi etorri, ongi etorri ekoa zara. Goazen, prest zaudete? Lehenengo abestia, prest zaudete? Abesti bat joko dut eta esmatzen lehenak irabaziko du. Goazen. Zein abesti hau? Zein izena du abesti honetan? Erraza da. Oso erraza da. Baiz. Hori da itzi. Negua joan data. Mikel, zu ere bai. Baina atzi azkarrena da. Hori da Asier. Baina kontuz, aitzirekin. Aitzi azkarrena da. Hori da, egin gogorra Asier. Urrengoan. Goazen, ondago. Hau da gaur. Astelenean, Iker izan da txapelduna. Eta gaur, aitzi puntu bat zuretzat. Jokua Arraitz, bai! 3:30. Azten ari gara, goazen, prest zaude? Urrengo abestia. Zai, erraza da, erraze egongo da. Hori da, Arraitz. Lagunak, kontuz Arraitzekin, benetan, Arraitz egunero hemen dago klasean jolastera. Eta asnatuta dago, kontuz Arraitzekin. Benetan. Arraitz, puntu bat zuetzat. Goazen, urrengo bestia. Prest zaudete? Goazen. Ondo entzun. Solotan bele, hori. Hori da! Unai! Nola esaten da jugador? Nola esaten da jugador? Jugador berria, jokalaria berria daukagu. Unai, Gil. Unai, punto bat zuretzat. Jokalaria, hori da. Jokalaria berria, jokalari bat. No. Barkatu, pazientzia nirekin. Jokalari berria bat daukagu. Klasean gaur. Unai izena du. Jokalariak izen...
Unai izena du. Kaixo Maider, zer modu zaude? Lagunak, lehenengo, jarraitu nazazue mesedez. Jarraitu nazazue nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko. Eta partekatu nire live. Asko laguntzen dit. Jarraitu nazazue mesedez. Presaudete? Eskerik asko Unai. Maider, mesedez. Jarraitu nazazue nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko. Mesedez. Guazen, urrengo abestia. Ondo entzun. Erraza da, araitz, zuzenean zaude. Maider esan du kaixo eta ni prest nago. Maider esan du kaixo eta ni prest nago, beti prest nago, Boy Scout bezala. Ni Boy Scout naiz. Liskut. Badakit zein den abestia, hori da. Oso ospetsua da, ez ospetsua. Oso abesti ospetsua da. Horrela? Baina zein taldea da. Berri puntu bat. Beste puntu bat. Badakizu zein talde da. Hori da, araitz. Esaguna, abesti esaguna. Bai, nire ere, bai. Unai, araitz, 2 puntu zuretzat. 3 puntu daukat, araitz. Kontuz lagunak. Kontuz, ha? Bai. Gaur araitz prest dago. Eskerik asko Maider, ha? Eskerik asko nire jatortzeagatik. Urrengo abestia. Prest zaudete? Goazen. Non dago, venga. Ondo entzun. Oso polita da. Ez da gelditu denbora. Hori da, Maider, ongi etorri klasera, Maider, puntu bat zuetzat, errepidean izena du. Baizetak version, errazoia daukazu, baina barkatu, Sare, barkatu Iraia, oso, bueno, lagunak, barkatu, baina nire euskera aurrera doan lana da. Eta batzuetan hitza gogoratzen ari ditut. Nola esaten da inteligente, barkatu, benetan. Pazientzia nirekin behar dut. Argiak. Argia inteligentia da? Argua? Azkarra. Hori da. Zuek azkarrak zarete. Baina Maider azkarrena da. Azkarreniagoa da. That sounded ugly. Maider, puntu bat zuetzat. Biak, argia eta azkarra. Handixe zea haupa Euskadi eta gora. Venga, non egiten duzu euskaltegia? Donostian dago. Noski, gu oso azkarra gara. Oso. Estatu batuarra naiz, Maider. Mexiko berrikoa naiz zuzenean. Eta Donostiarra duela urte bat Donostiarra... Bueno, urte bete Donostiarra etorri nintzen. Eta explikatzen ari naiz. Baina lehenengo urrengo abestia. Prest zaudete? Goazen.
oso erraza da abesti honetan. Presaudete, guazen. Naroa azkarrena da. Aldi honetan. Hori da. Azkarrak zarete, baina barkatu. Naroa azkarrena da. Kontuz. Zorionak, Naroa. Zorionak. Bai, katedral bat. Hau da jolastu bat. Un juego, partidua bat. Baina nik esan dit, Keko. Azkarrena zara? Non dago? Keko. Bai. Baina Naroa, begira nire komentarioak. Barkatu. Baina lasai, Urrengo abestia. Oso azkarra zara. Baina lasai. Urrengo abestia. Presaudete, guazen. Erraza da. Keko. Zuere bai, punto bat. Berdin da, begira. Bai, eta ez da. Ametxetan hori da. Maider, zu azkarrena da. Ere bai, 2 puntu Maider. Ongi etorri klasera. Ez dakit si lo que veis es lo que veo yo, komentarioan, baina ikusi dut komentarioak eta Maider azkarrena da, lehenengoa da. Pirata! Ez da pirata. Eta ez da. Eta hori da, emetxetan da. Hori da, begira, aitzi, puntu bat, arraitz, 3 puntu daukat, Unai, puntu bat, Maider, 2 puntu, Naroa, puntu bat, Keko, puntu bat, guazen, urrengo abestia. Baizea zinik esan dut lehenengo, barkatu, bai, benetan barkatu, baina, agian, etorkizunean, komentarioak, hemen komentarioak, puedo mostrar aldut para que veáis lo que veo yo. Baina oraintxe, es lo que veo yo, barkatu. Baina lasai, posten ari gara. Posten gara. Ametxan astu, venga. Urrengo abesti, presaudete, guazen. Ez dakit si ez erraza ala ez. Hori da, eskerik asko Keko. Erakutzi esaten da. Aizea! Hori da aizea. Barkatu Maider, baina aldi honetan, aizea azkarrena da. Gatibu da, hori da, noski, oidek. Bang, bang. Hau da lehen aldiz abesti honetan entzuten ari naiz. Polita da. Oso polita da. Temazo, bai, ados nago. Jarraitu nazazue nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez lagunak. Oso garrantzitsua da niretzat, asko laguntzen dit.
Eta partekatu nire live mesedez. Eta arroza bat, nola esaten da. Nahi baduzu, emadatzu arroza bat. Nahi baduzu, emadazu arroza bat. Zergatik ez. Ni muti oso lasaia naiz. Eta ni muti oso cool naiz. Estatu Batuarra naiz, eta oraintxe euskara ikasten ari naiz. Bederatzi hilabete daramatzat euskaltegian, eta urtebete Donostiarra etorri nintzen euskara ikastera. Zergatik? Horregatik duela 20 urte Andaluzian bizi nintzen, eta nire abizena, Zuniga, euskal jatorrikoa zela ikasi nuen. Eta badaikizu, noiz ikasi nuen nire abizena euskal jatorrikoa zela, zerbaitek bihotza ukitu zidan. Eta geroztik nire helburua da euskara ikastera. Eta begira, oraintxe euskara hitz egiten ari naiz. Eta egunero, hemen TikToken, klasea bat egiten ari naiz zuenekin. Hobetzen ari naiz euskaraz, jolasten ari gara, abestiarekin, eta ondo pasatzen ari gara. Elkarrekin, zergatik. Horregatik euskaraz bizi nahi dugu eta, ez da? Bai. Eskerik asko, Karantxoa. Horregatik jarraitu nazazue mesedez, jarraitu nazazue euskara ikasten laguntzen jarraitzeko, asko laguntzen dit. Egunero, benetan, egunero hobetzen ari naiz. Ez da, araitz, ez da zuzenea, eskerik asko, begira. Eskerik asko araitz, eskerik asko iarraguru, eskerik asko aielen, eskerik asko Laxa Mikel, Amar, eskerik asko Aitor, eskerik asko Jokino, denak, eskerrik asko jatortzeagatik eta partekatzeagatik, nire klasea. Urrengoa bestia, guazen. Prezaudete? Asko gustatzen zaida besti honetan. Eskerrik asko ekiz! Eskerrik asko Jokino! Eskerrik asko irati. Hori da Laxa Mikel Amar. Hori da! Porrupata da! Laxa Mikel! Puntu bat zuetzat. Laxa Mikel, zorionak. Bueno, Laxa Mikel Amar. Mikel izena du. Venga, Mikel. Guazen, Mikel. Bueno, paréntesis. Mikel. Poru patata zuetzat, Mikel. Gozategi da, hori da. Oso asko gustatzen zait. Baina, geldera bat dut. Puntu bat zuetzat, nire galdera erantzuten alduzu. Nor da nire taldea euskalduna gogokoena da. Gogokoena. Nor da nire taldea hori da Zuar! Zuar, nia ezagutzen duzu. Roten 13. Bueno, 12 puesto, baina lasai,
Ni benevolentea naiz, Ni oso benevolentea naiz. Zuetzat. Bai, roten 13, ekiz. Noski, asko gustatzen zait roten. Siberutz ere bai. Eskerik asko goz zero. Eskerik asko jarraitzeagatik, ongi etorri nire klasera. Zuar. Puntu bat zuetzat. Nola badakizu nire talde gogokoena roten da? Klasea egon zara? Lagunak berri bat dauka. Ostiralian irratian dago. Irratian dago. Shit, this is hard. I'm sorry, guys. Je vais regarder. Ez dakit zer ordutan, baina bihar enlace bat jarraituko dut. Ostiralian Euskadien egongo naiz. Irrati Euskadi ikusi dut nire kontua TikToken esan du. Begira! Amerikara honetan. Begira! Oso cool da! Zergatik ez elkarrizketa bat egiten ari gara. Zergatik ez, Eta oidek, ostiralean, irratien egongo naiz. Partekatu mesedez nire live, eta jarraitu nazazue euskara ikasten laguntzen jarraitzeko. Zemuz euskaltegien. Zer modu... Iker! Kaixo, zer moduz? Ongi etorri. Iker nire anaia. Iker nire anaia da. Baina, benetan ez, baina bezala. Eskerrik asko Sheila. Eskerrik asko nire jatortzeagatik. Brigadiloko, bai. Entzun egin nuen. Bai. Arratxaldeo albarikoke! Aspaldiko albarikoke! Atzo, zu, lo esaten da, hablamos de ti. Itzegiten de ti. Itzegiten dugu de ti. Nori niretzat oso zaila da. Niri buruz hori da. Horregatik, joan den astean, txapaldun zara. Nire jolastan. Goazen, horrengo zutaz hitz egiten, zutaz. Zer da zutaz, markelegu. Niri buruz, zutaz. Eskerrik asko nire jatortzeagatik, markelegu. Bueno, horrengo abestia. 10 minutu faltan ditut eta gero joan behar dut. Barkatu, baina 10 minutu faltan ditut eta gero joan behar dut eta bihar klasea bat egingo dugu. Prest zaudete? Faltan bi abesti jolasten. Zein da bere izena? Hori da albarikoke! Lagunak, barkatu, albarikoke txapalduna da. Lastana izena du, hori da. Metallica bezala, ez da?
Jarraitu nazazue nire euskara ikasten laguntzen jarraitzeko mesedez lagunak. Egunero hobetzen ari naiz euskeraz. Euskeraz bizi nahi dut. Zuenekin. Hau da nire euskara klasea. Venga. Albarikoke. Barikoke. Non dago. Koke. Melomano bat naz. Gitarra, bajoa, pianoa eta jotzen doet baita. Bai? Ni? Melomano bat naz? Ez dut ulertu barkatu. Eskerrik asko. Venga, zu gabe. Abeste azkenean da. Eta abesti honetan, beti bezala, zer arait, zer. Esan. Yo soy un melomano, también toco la guitarra bajo piano. Hori da, gitarra. Hori da, araitz. Bost puntu balio diu. Abesti azkenia. Eskerrik asko arru. Presaudete? Begira. Aitzi, punto bat. Arraitz, iru puntu. Unai, punto bat. Maider, bi puntu. Naroa, punto bat. Keko, punto bat. Lascia Mikel, punto bat. Suar, punto bat. Albarikoke, punto bat. Presaudete? Anybody's game. This is anybody's game, non dago. Non esaten da, this is anybody's game. Come on, guys, who's gonna say it first? Eñaut albarikoke zara, osondo. Bueno, presaudete? Azkene edoizeinen jokoa da. Hori da Iker, eskerrik asko. Edonork irabazi dezake. Venga! Zerbait zaila nahi dut. Bueno. Ez da zaila, ez dakit. Bueno, guazen! Hemen dago. Ondo entzun. Zaila da? Nola izena du? Venga! Eskerrik asko Igor! Beste abesti bait jarri, ez. Okay. Ez dut ezagutzen, Barkaidazu izena da. Barkaidazu, Belgorri taldea izena du. Baina, guazen. Zei sorte, beste abesti. Guazen, Baigorri baina sentitzen dut. Unai. Too late. Ez barkatu. Venga. Beste abestia. Presaudete. Eta Belgorri taldea da, baina abestiak barkaidazu izena du. Okay, guazen. Ondo entzun. Iker!
Lagunak. Azken rock'n'rolla da. Eta Iker azkarrena da. Sentitzen dut Arraitz, sentitzen dut Iratxi, sentitzen dut Maren, sentitzen dut Markelegu, sentitzen dut Iart. Baina azken rock'n'rolla da. Eta Iker lehenengo rock'n'rolla da. Barkatu lagun, begira. Hau da nire partidua, Astelenean eta asteartean Iker txapalduna da. Eskerrik asko, Hau izan da partido oso ona da. That was an awesome game. That was an awesome game. Jolas zoragarria izan da. Eta benetan denak dira irabazle. Eskot, txatxerzen zerbait entzun duzu? Zer da txatxerzen? Txatxerzen. Taldea da? Txantxerzen. Ez dut ulertu. Zer da txantxerzen? Talde bat? Oh, Thatchers, bai. Bai, gustatzen zait. Aldiz bat entzuten du, baina beste gehiago, zerbait gehiago behar dut, entzun behar dut. Lagunak, wow, klasea ona izan da. Eskerrik asko jatortzeagatik, eskerrik asko Luisinho, nire klaseari jatortzeagatik. Ostegunean, gonbitatu egongo da nirekin, nire lagun, beste TikToker egon dago nire zuzenean, ostegunean. Eta ostiralian irratian egongo naiz. Hau da, asko zoragarria. Eskerrik asko lagunak, haupa aste berezia hori da. Aste berezia da. Eta beti bezala, ongi etorri nire klasera, bihar arte Arraitz, agian bihar. Eta agian bihar Arraitz. Eskerrik asko albarikoke etortzeagatik, Unai, eskerrik asko etortzeagatik. Isael, Igor, Luisinho, Julio, Junen, Gonzalo, Ikeruti, Aizea, Akasna, Esteban, Amaia, Álvaro, User, Mai, denak, eskerrik asko etortzeagatik. Ondo pasa, ondo ubili, euskera zaila da, baina horrelakoa da bizitza. Bihar arte, musu bat, zuentzat, agur. Venga, agur. Eskerrik asko, agur.